Pasari plaza gabiltza, trikitilari, trikitilari, zeharkako herrigintza. Trikitilari, trikitilari, soinu pandero eta gintza. Trikitilari, pasadugu bizitza. Trikitilari, trikitilari, ekin genion gaztetan. Trikitilari, trikitilari, eraku geure ustetan. Trikitilari, trikitilari, batzutan eta bestetan. Trikitilari, eskuadiko festetan. Urte barri honetan ondo etorri Laixiar entzuleko trikiti zale guzti hori. Hemen txegatoz beste behin trikitilarin saio berri bategaz. Noe barri jakin eta horretarako bakizue hemen gure saioen zier bidelagun eukitzen dutela egoi petite, arratzaldeon. Apagamo, arratzaldeon, da urte barri ondandoli. Hori da, urte barri entzule. Hemen txegatoz, bakizue geldialdi luzetxo bat indogule, gabonak egon die bitxartien eta gabonaz gain, arazo batzuk indogu zuk hemen estudioen bildu aldizeteko. Ez da errezeixen ez da egoi. Bueno, gauza preparetan begon gara. Hori bai, grabazio batzuk eskuratu eguz, aspaldiko grabazio batzuk. Uste dute, arratia berape eskaini ezin izin dozen grabazioek. Eta hori zuheri izango zu astiro zerien buruz, zeren gani dingogun gaurko saio hau egoi, zeren gani izango da. Ba, hasiko gara, trikitizi bai, baina ekarten gugana ekarten ez, herrire. Da herrizen, ba, izorretan, ba, historiz asko egon da. Trikitizan inguruen, da soinulariz baukin joguz, da horren inguruen berba ingo pizkat. Hori da ez, oin arte pizkat Gipuzkoa inguruen egin joguz ez, gure famatuek, bertara ekarri guzen trikitilarizek. Baina Bizkaizen be, trikitiza beti bizi izen da, urte askoetan zier, jente ezagunek egon die. Eta esan bierra dau, hemen izorretan bertan, Bizkaiko musikarizarren jaialdize be egin zala, oin urte asko. Eiken zan, da hemen deko gugaz, bantolatzailletako bat. Eskerrik asko etortearren, Tiliño. Ondo etorri, Tiliño. Hola, arratzaleon. Da, gaurko honetan, ja, iruro gauz, hemen entendidu duteko guz ganera materia primonen ganien, trikitizien buruz, engo berba, Bizkaiko trikitilarizien buruz, eta pizka bat, Tiliñoiak hemen zauzen, zeuzara antolatzaileetako bat, Bizkaiko musikarizarren jaialdizien antolatzaileetariko bat, responsabletako bat, eta ustot arrazoi nagusitako bat hori ospatzeko. Eta, pizka komente guztu zelan sortu zen hori iteko ideie, edo zelan hasi zinen olako jaialdi bat gurera ekarten. Bai, idea esan izen idie, bakarrik. Jai batzordien, pentsa gainun, horretan trikitilari famatu bat haukien gainule, da disko antzineko disko bat beberak dute, Serafina Arantzeta, oromino, eta pentsa usan omenaldi txikia bat ikie. Da alan, claro, orduen gatxasan 1974 da gente asko, trikitilari asko kalin ezin ebilten. Orduen hasi ginen, gente topetan nor tal jaialdi hori iteko. 1974. Da, batu gaino zen batzuk, da gero zer pasau zen, gurazmoi lehenengo eta zizien zen, omenaldi egin jazta. Baina gero, Serafin hil, urrungo urtin hil zen, eta halako, lehenko denpora moduen, mesa bat, inbito egin gainun, zen, etorri ziren trikitilariei. Da gero, arek eure gandik urtea ban, hainun do pasago hainun. Ze, klaro, euren artien ez etzen zen, baina urtietan ikusi barik. Eta orduen, hainun do pasago hainun, horremezte kontu kontau, hori ninbide ostrabe. Hori ninbide eta hori ninbide. Da zu, baina, hori jai batzordik eta pentsa bidaute, komentau jai batzordiri, da zeu izango zara antolatzaile. Zure konture, zeu arduratu. Da halan, plantean aban jai batzordin, da baiet ezabien, da lan hasi ginen, da gaina han urtean, urrungue Salvador Ugarte. Salvador, Salva. Hausan Orozkokue. Da, are gomenaldi jakon, alkar, gerute gehiago, gero preguntu egiten gainon zu. Ez ezten duzu bat ema gehiago, han hau bat dau, han ez dakit nun, kotxi hartu jueten gainen bile,
jenti topetan, da gerute gehiago, Baina omenaldi zeiteko, esan, beharrezko esan, ez da gizien bat urte baino gehiago ukile, ez? Ez. Baina, normalien jente neuzizia, eta klaro, hemen guazmo izen zen jente neuzizia, omentzia. Da gero, Tomas Arrizabalaga, Prentziakue, Karakol, Joaquin Txugoti, bueno, hilara hondi bat. Bai, Da momentu bat alegu zen, jai batzordien plantea usala, trikitilarize bakarri barik, iguel, dultzaineru epe, momentu horretan hainbat dultzaineru egoten zan, da romeriz da egin zinak, eta dultzaineru pandero jotzaili edi, da purat zabaltzie. Da horregaitik gero, zabaldu gainon, trikitilari, dultzainero, pandero jotzaili, albokari, eta zabaldu egin gainon. Da gero, horren beste jente omendu gainon, kontaudu baz, da bai, 59. 59? 25 urtien, insainuen. Osea, Serafineri omenaldi bat hasi izan, gero, bere omenezko mesa eta asuntu egaz, eta ja, ikusi izan, itxelezko jaize antolatu zeinura lehengokoz Serafini omenaldi emoteko, eta gero, 25 urtien insainuen, da azkena en el 99. Ostra. Osea, que badi urtien, da bierra. Da bierrazko. Da gero, neusiek, da gaztiek etorten zinepe, esatek moduen, debut moduen, ja, trikitari moduen, orna etorten zinien, ja. Beste eskusa bat izaten. Beste, honek, ja, trikitilari barruen sartzen diez. Oia, sarra komendu eta gaztieri urtetako, da ziera hortako bultzari moteko. Alan etorri zien, Kepa Junkera, gaztetxu ezien, 79, arrazizima bada bortik. Zabaleta, Motri, da holan hasi ziren, etorten, da aztiro, klar, banan hasi eskeruen, baina, klar, zer pasetan zan da, ian pandero jotzaile bidauz jadadekuek, rak, topau, basora joen, baserrire joen, eurekin egon, urte baten ekarrik gaino zen, pandero jotzaileek, larago eta amabi, de larago eta sortzi urtekuek, aiztak. Jode. Da, klar, zarrien joen bateana, joen bestiana, da, lantopetan gaino zen, batekuk eta besti, da gero, claro, lehenengo urtietan, problemie, jenti ekartie, da orduen, kotxe askori bezeguen, fetxa orduen, da orduen zer egin gaino zu, fulanito, joen zaitien Maurizian bila, ane ongo da itxarroten, tal. Zu, hartu kotxi da joen zaite, etxe barrire, krutxefen bile, zu, holan, lehenengotan holan, hasi ginen, gero ja, euren zeimiek eta eurepe etorten ziren, da, baina lehenengotan, holan, egon ziren kotxik batea eta bestera bieldu, jentik hartako. Da gero, omen dute gero, egite gainon bezkaitzu bat. Da gero, lehenengotan hasi ginen tabernan iken. Baina gero ikusi gainon, jentiek bezkalozteku guztura edukila. Eure gehien ape dantzai hona ziren. Da eure kurizien eurepe juergie. Gero romerizie. Eta orduen, gero ingainon, hasi ginen iken eskoletan. Janariz eskolaren mon, da gero kriston juergie egoten zan. Kriston juergie, dantzan, da... Erromeriz itzela. Bai. Da jarraitu. Domekan izete zamaina, ez? Bai, domekia. San Miguel errosai jogune. Eta, klaro, gero zer pasatu zen, ja, gero euren seme alabak eta be, nire apuntetan az, neukerungo taite. Da, ja, hasi ziren familizitako jenti eta, zuek ez harturatu, geukerungu. Da, gero, zeure pegustura goten ziren. Claro, azkenien danontzako eskusa bat zan. Atzen eskusa bat. Horren jente pilu juntuan ginen, da, kriston juergi egoten zan, eta, urtera, daton urtin iguel fulanitori. Hori be, fijo esan egoten, ze batzutan iguel, batzuk, momentu baten, izorretan eslik etorri, ze gero gu hili jendiez. Baina, guk, eurretik jakin je iguel, txarto dagoela persona bat, hau mentzen gainun. Ja, ze jendare zinu azkenean. Claro, dana zien, gente nazu zien. Da, orduen, baina bai, kriston jaize egiten zan, kristona, da bezkalosti izieten zan, terribli izieten zan. Orduen bizkaize pasau zana, generazio aldaketi izen zala itzela, ez? Bai. Oso sarrak ziren, da gaztiek iguel oso gazte. Bai, ezke oso gazte. Zaune, kepa eta honek ematen zen bat urte okia bizan, 15 urtero okia bizan, honan etorri ziren. Zaparrotxuek. Zaparrotxuek. Bai, de berandu iten baixakien,
nik deiten notuena amari, oye, que se quedan en mi casa a dormir, Nire etxien gratzen zin, lo egiten da, bueno, gaztinak, parranda txoine. Holan zan, da badinot, gero dultzaineruek, pandero jotzaliek, emakumiek, gizonak, segun. Politxe eraiki zen duena eta sortu zen duen jaialdiz, Pena bat guk horrek bizi itxeteko aukera gitxu ginen, no? Azken nok urtiek, igual, oso gazti ginen. Nik ez teketak ordu emitzetalak horrek. Baina jak hasi zaren eta esan dugu, ez? Lehenengo jaialdize, Serafin Arantzetari eskainiteko edala. Orduen, entzun daigun. Haiketuko igual lehenengo diskuena. Lehenengo disko baina harina, zelan nik eziaman Serafinek? Bueno, hori zu bagarri jango zu. Zelan nik eziaman, bueno, nik beraz berroin eta hori, da berak ezauzten, klaro, oin eskola tauz. Erakusteko, baina lehen ezegoen eskolarik. Da Serafine berak ni kontaute, viaje batzuk ia bazala, Martzeleana, etxaneko Martzeleana. Apur bat ikezi, da gero noberak etxien, eta bakuek ikesteko, gaur egun tabernei bado bat zubizen onduen, derunko partien. Lapur errota edo? Lapur errota, hor mingolarra bizi zen, musiko profesionala zan. Monteko zubizen onduen. Joen zan, mingolarreana bajuek joten ikesten. Alek erakutzi dutzen, bajuek zelan jo. Da, bezlan, lehen gehienak, etxien ikestea bien, ero alboko ostatin hor, da gero noberen kontur, eta joen toki batera entzunarek zer joteaban, gero noberak ikesteko. Radio beleren gutan nezeguen, da orduen hori, ja bien, batetik bestera joen, da ikesi. Da zemat urtegaz hasiko zan, zemau jaio zan, 1889 bigarren urtien. Da zemat urtegaz hasiko zan gutxi gora bera, soinu joten, nolan plazetan edo... Ez iba desan hori, baina... Diskue hogeita zazpizien grababan. Nori da, Bizkaiko lehenengo grabazinu, Bizkaiko lehenengo grabazinu. Da gaina, zelan grababan, bera kamineru bebazan, da kamino ertzien dabela, etorri ziren batzuk, eta zautzien, tenemos que ir a Bilbao a grabar. Hartu, kaminotik, ¿a dónde vamos? Al Coliseo Albian. Coliseo Albian joen, da grababa bien, kanta bidez, kanta bidez, baina grababa bien, da grabazio sarrena, bera eta bere naiztie, goarrebie, Antonia. Antonia hemen bizizen zurtu den onduen. Nik naban ez dituzea, klaro, hogeta amazazpilin hil zen Antonia, baina nik batutako datuekin, ezate duztien oso nazala, ze agotza eukela, oso urrindik entzuten zana. Potentia orduen. Bai, potentia. Da orduen, korruetan da, jente bilo gitea bila. Urrindik entzuten zala zer kanteta da hori, de Antonia. Baina, badinot, gerra denporan hil zen, eta amazazpi zen, hor surtu den onduen bizi zen. Bai, Maurizian estilo bat, jente guztiziek esatuko dau, panderista moduen, olako abosa, neskan abosa, Mauriziana. Horrek badinot, da horren familizan danok, lehen gauzinape jautea bien panderue, baina lehenengotan plazaratu zen, ez beren arrebiaz. Azteiko, Juanita Gorroño namagin, plazaratu zen lehenengotan. Juanita Gorroñok berari belagundutzen. Bai, dekogu grabazioa zu ginikue, ointxipiniko gule, kaset baten ekarri oskuzu. Hor dugu, nosku edan. Da ipiniko guzkantabizek, bat, hori dizkokue, pasakaie, buelta romeria. Eta gero Juanita Gorroño gazuke graboiko grabazio bat, Serafinegaz jotie. Da ointxe ipiniko guru, hori da, pixkat entzuli girotu da esan eta entzun daizien Serafinen doinu hotza. Hori da, 1927ko grabazio bat. Venga, ba.
Grabazio ederra honek entzun da gero, eskerrak tilin hori, honek ekarti arren, ekarri eskuzun vinilo bat, hau, euren diskue, 27kue, san viniloa, hori da, alde bikue, alde bakotxien bakanta bat, baten biribilketie, buelta romeria, bestien jotie, la jota baska ditzen zan, vinilue, eta entzun dugu moduen, zelako abotz injertzu egaz, zuke zauzun moduen. Potentzia zentzuten zan, eta igerriko zan ganera, hemen zuek entzundako kantetan ez tala gaur egungo sonidu, lehenauko hor urtietako grabaketak. Denik ikusten duena, gaur egun, trokelin, danok iguel kantetan da bie. Da honek euren bakotxa beren tokia okitxaban kantetan, eta beren noberen grazizie. Personalidade gehiago, bakotxak. Bai. Oin gaina, bat entzun, beste entzun danak iguel. Ointxe ingo, pasa ingo gara, beste bikote bategaz ingo berba, da beste grabazioa, espaldiko grabazioa bai ekarriko gu, zeuentzako, da ointxe, Balbino da Txilibrinen inguruen ingo berba. Eune grababa bien, vinilue, 1900 da 70 Eta, zelan esetu zainu zen, Balbino eta Txilibrin? Beto, horre, irogeta marre inguruen, horre, etorri zen mobidatxu bat kulturala, eta hori. Da orduen, honek, trikitela izek erdik horretak egun ziren, ze batzui, arrati izan da, soinua, guardazobile, soinua apurtu bigu, da bilurtute etxin. Da horre, agertu ziren talde txubi. Da bat azan Balbino eta Txilibrin, da beste izan, arratizako Maurizia eta kompainia. Eta, klaro, honek eure behenti bilbokue, bai. Baina, Txilibrin igorreku esan, arratizarra zen. Pandere jotzaile, ona, dantzarize, obie, eta dultzaineru bazan. Jente asko bezan, baina dultzaineru bazan, Txilibrin. Da, oso ona zen. Eta Balbino, Bilbon ez. Balbino onzan, lehen morroi joeten zen, kentie, da mungitza aldera. Horrezta izerriten hori, nasakoraten herrize, han egon zan da, hanik ezia bala, berak ez eusten. Hanik ezia bala, da gero Bilbura joen zanien, Txilibirreneaz bat inge, ibili zien batetik bestera. Zekero orduen, jai batzorditan be, eguerdizetan da, olako jente iruta bien. Da horrek, Balbino, bestik alboke joten da benien, Balbino panderue. Da gero, Balbino soño jota benien, Txilibirrenek panderue. Hola negilizin. Da, hola beak, bizitzen, baina hori, gaina, ona izo horretara esan etorri, ze, gau, fetxa horretan ero hil zen, ja.
Bai, Txilibrinerin jotze zuen omenaldize, Bai. 84. Bai. Txilibrine urtaskuen etorri zen. Ixo horretara, eta gero falta zan berabe omentzeko, eta omendu gainun. Berabe, Txilibrin bera. Ederto, bai piniko guz ointxe, euren biribilketa bat, Balbino martxie, da Trikitixa da porrosaldie.
maizolu ban biharrerako. Matxalen gusturiko bizin balitzuna, ezala etorreko gusturitikuna, ezala etorreko gusturitikuna, matxalen gusturiko bizin balitzuna. Amaramaitetako beguzki berruba, amagurue minto tetxera manuia, amagurue minto tetxera manua, amaramaitetako beguzki berrua. Politorre, cerdo con egarre, eta benarako dirurik emanet, eta benarako dirurik emanet, txikitxo politorre, cerdo con egarre. Despedidia data ibili kontu ben, despedidia data ibili kontu ben, akabatzera no bai urrego kontu ben, akabatzera no bai urrego kontu ben, despedidia data ibili kontu ben. Basoinua zentzut da gero, Balbino da Txilibrin, pasauko gu, albokara pasuko gara. Zer Txilibrinek, zuk esauzu behar dutzaine jota bela, ointxe panderua ikusi dugu joten, dantzan behibil izan, eta albokari oso famosu izen zan. Eta ointxe entzungo, kantu batzuk entzun orduko, albokan inguruen berbaiteko, deko gugaz, Ibon Koteron. Arratzaldeon, Ibon! Arratzaldeon, bai. Arratzaldeon, eskerrik asko, guri kasu itiarren, da esan gainun, albokan inguruen berbaiteko, nor da zu baino pertsona proposaurik. Bueno, egongo direz, baldin badirez gauza historikoek eta egongo direz, Bizkaiko albokaz eta Gipuzkoakoaz eta bebai, nire laguna dan Manugo Genolak idatzi ban liburu bat albokaren alde batzuk, eta ganera zentzu bikoitza, ez? Albokaren alde batzuk eta albokaren alde batzuk bakarrik, esan. Gehienak paso egin dugu horretaz urte luzietan. Eta Manok asko daki gauza historiko horietaz, baina, tire, neuk ere balioko dut, eta. Oso, ondo. Gabizena entzuten da 1972ko viniluen, grabazio eurena,
Da, kontau pizkatia txilibrinen inguruen zelan esetu zinien, zelan ibiltien zien eure joten, edo zelan ikesia bien bebai, ez? Tire, nik, a ber, ni baldoki hasi nintzen, ja, zenbat, urten nituen, 27 hasi nintzen. Eta segidan hasi nintzen ikasetan, nik uste, 88an edo ezagutu neban txilibrine pertsonan eta lehenengoan, usteot, kaliento pau gendule, besterik gabe hor, la casilla inguruen Bilban eta zebera handik ibilten zan beti. Eta nola han indautxun bizi izan, Simon Bolivar kalien, jesuiten parien, usteot, han egun horretan ez dakit nola izan zen, guk gurriluko ginen berain, eta zutxilten zara ez dakit zen. Komitatu gintuen etxera, eta albokak ikustera eta gauza horrek. Eta gero segidan beste batzuetan egon ginen, eta baina horrela, osake, holango zera bat izan zen, eta bueno, asko, nahiko txekaz egin duen, berak handik, baita grabatu egin genduran egon ginean, ez dakit, nengoan ez dut uste egongo gendulenik grabagailue, baina gero horrengoetan bai, eta, bueno, zer jote ban, eta gero geroztik askotan kalean topo egin berarekin, edo gu joten gengo zala, edo besterik gabe hango inguruetan, eta bueno, orden, vale, hori da, nola ezagutu gendun. Gero, zer beste galderak. Bai, artesanu edala bebai entzun dut, artesanu esala, eikia bezala, bueno, eikia bezala albokak bebai, berak, ez? Bai, bueno, garai hartan, albokari gehienek egiten euri izan albokak. Bueno, igual, ez dakit. Igual 20. mendearen hasikeran eta ez. Batzuk egingo zituzten eta egongo ziren, igual modan egongo zanean han inguru. Necesidadi, bai. Gaztetxuek eta ez eurien egingo. Baina zarrek, euren albokak egiten zituzten eta beste lantzuentzako bai. Orduen, bai, txilibrinek egiten zituen alboka ederrak, bai, eta landuak eta beragaz bere etxean egon ginen, azkenengo aldian egon ginen kepa junkera eta biok, ze enkargu eskatu ziegun bizontzako alboka pare bat, osea, alboka bana, ez? Eta egi oskun eta darrean bakotxaren izenak ipinetako, Teron, Tarribon eta... personalizado. Bai, adarrean adarrean ipiniban Euskal Soinu Tresna, eta gero egurrezko bustarrien ipinte ban, oso alboka politak egosku esan. Bai, orduen, bizitzan zenbat alboka egingo zituen, asko, baina, bueno, gehienak ez ziren izan joteko. Hori izan zen, albokaren nolabait... Celebrekeria, ez? Nolabait izaten zen, apaindure bat etxeetarako, eta horren, alboka asko egongo ziren, alboka honak joteko bere garaian, eta inoiz jo ez diranak. Gaur egungo igual ez genduke zerabiliko, zegoen direz alboka, beste alboka batzuk profesionala izango genduke, eskalak egokituz eta askoz egonkorragoak, eta bat guz, ez? Baina garai hartan horrek ziren albokarik onenak, ez? Txilibrinak, leonenak, eta Eugenio Etxebarriana, bai, eta asko egongo direz, eta ez dira izan joteko. Zeue, behibiliko zinien, alboka bebai lantzen, da zelan mejor, hau, da... Bueno, a ber, guk, nik uste dut hor, egon direz hor urratz bezberdin batzuk, ez? Lehenengoa izan zen, hor, 70. Hamarkadan, Mariana Barrenetxeak eta Jorge Berriezuk egindako liburuan alboka entorro folkloriko, hor, proposatu eurien neurri batzuk, eskala nolabait, beste soinu tresnekin bateragarri egiteko. Orduen, eta horren ondotik, bueno, alegin duziren, musikariak alboke jo ahal izateko, batera, claro, neurri batzuk egokituz, ez da. Nik badakit lehenengoa zerbait lortu bana horretan izan ziren oskorrikoak, ez? Eta Joserra Fernandezek eta horre badakit hori egin zuten duz grabazinak, eta hor, alboka hori ez da Leonek edo Txilibrinek egiten itxik duzen alboka horrek,
nota, beti dago hor alboka tradizional horietan, nota bat ez datorrena bat beste soinu tresnekin. Ez da berdina Txilibrinen alboketan edo aldean alboketan, nota ezberdinak direz, zuzenduak direzanak, baina ja, Oskorriaren grabazioetan zuzendu egin ziren, ez? Eta ez egoen holango orain bezalako lutierrak eta osesek edo gaztiainek eta holango albokazia zuzenduak egiten zituzten. Osea, horrek, Osola Fernandezek berak edo Oskorriko beste lagunekin edo egin behar izan zituzten. Ez da bardin, bakarrik joti ez, edo instrumentu gehiaukaz. Albokari zarra joko abien eure bakarri, pandeista bataz, da... Hoixe. Bueno, batzutan alegindu egingo ziren, alegindu egiten ziren besteekin batera joten, eta Leonek behin komentatuz, ni alegindu nas beti, tibizagaz joten eta ezin eskue, suena arraios. Orden, claro, ezin txalako. Badago nota bat hor, Leonen albokan da, bigarren nota. Bueno, azteko, bai Txilibrinen albokak, bai Leonen albokak. Guk entzun dugu alboka tradizionalak, ez dagoz gure egungo albokan tonu berean. Gure egungo albokazten da lan, la seguido remi fa sostenido. Bai, hori da Jorge de Riezuren proposamena, eta Mariano Barrenetxeak berea egibar, hor liburu hartan. Eta orduen da la doriko, esateko, ez? Baina betako albokak zarrak, beti egozan tonu erdi bat bedago. Osea, que sol sostenido edo la bemolen azten ziren. Ez lan. Orden egin zan geuse bat izan zan alboka lada ekarri. Posible izan zan alderantziz, solera jeitzi. Eta adibidez nik egin neban lehenengo grabazioa hori keparen eskuz, baina etzan keparen zako, eta tapiaren zat. Tapiak ezagutzen keparin, behar dut alboka bat grabazioa aterako eta orden joan nintzen, eta hori zen ni estudio batera joan nintzen lehenengo aldia. Eta alboka horrengo zan, orden nota bat bigarrena izegoen ondo, eta orden nota hori bajuago zanez, nota horretan geixeago puz egin behartzen afinatzeko, baina nota baten, eta igual abiadura haundian ez. Eta horrela, olango albokekin jo dut nik keparen kontzertuetan hasik eran ofesen albokan lortu arde. Orduen, nota bigarrena da Leonen alboketan, hirugarrena da Txilibrinen alboketan, desberdina dela, eta hori altuzeago dago. Orduen, adibidez horregatik Juan Mari Beltranek, grabazioetarako erabilite zintxozen Txilibrinenak, baina errazago da nota bat jeistea, zetapatzen dozu zulo apurtxo bat, eta zuzentzen dozu. Nota baju bat altzatzea, hori da gehiago putzu eginez, edo zuloa aldatu behar dozu lekuz. Arruen gatsa izaten zan. Gero gure anaia eta ibili izan albokak egiten, eta, klaro, garai baten, Juan Mari Beltranek egin antolatu zituen, Eusko Jaurlaritzak antolatu zituen, baina Juan Mari lortu ban, ikastaru horrek izateko, habilitazioak izateko, gaitasunak ez, lango soinu tresnak irakasteko, ez izateko musikali profesionalentzako, baina soinu tresna hauetaz ez dakitenak. Baizik eta izateko, benetan, soinu tresna hauek joten zituzten pertsonentzat, baina, eta horrei, beste elementu batzu musikalak edo irakutsi, ez da, irakatzi. Eta hor bildu ginen, albokarin inguruan, dultzainaren inguruan, elementu desberdinak, Euskal Herri osokuak, eta hor ezagutu neban nik Juan Mari, eta Oses, eta beste asko, eta hor ja hasi ginen ikusten hori zuzenketa hori nola egin, eta horren geroztik ibili izan anaia, eta nire ikasleak izan diren beste asko ibili ziren hemen bebai albokak egiten, eta batzutan Osesen laguntzagaz, eta tutu batzuk egurrezkoak egiten, zenenago tradizionaletan da kainu berazkoak direz, eta, hor mugimendu handia izan da. Baina, Txilibrin eta Leon eta Eugenio izan ziren guk ezagutu ditugun tradizionalak. Gero, egozan batzuk, beste batzuk, Juan Lekue deustuku, gehienak ziren arratiarrak edo Usansola aldekoak, eta Bilbora etorriak, ez da. Juan Otxandio bai, Barrabitzen bizi izana, eta egon direz batzuk, baina igual izituzte albokak horren kopuru handian egin. Edo igual urte askoan egin gabe, Gipuzkoan gitxia egon ziren? Gipuzkoan nik ez dut ezetan asko, baina ez hemen gehiago egon direz albokak egiten, hori argi dau. Eiken da joten bai, imaginetan dut.
Eta joten be, bai, nik Gipuzkoakoa hori Juan Marik takik gehiago, egon bidez bitxi batzuk, berak grabazioak egin dituz eta rekuperatu duen materiala, ez? Baina nik hori ez dut asko ezetan. Eta orduen honek, Otxandio eta Lekoek igual egon ziren, beren lan bizitzaren bitartean igual albokarik egin gabe, eta gero jubilatuta gero hasi albokak egiten. Aldiz, Txilibrenek bere bizitza osoan egin dituz albokak. Orduen, eta Leonek, desberdine da. Eta ganera, esan didez, nolabait hori, horrek izan didez, albokez ornitu deuriezanak Euskal Herria. Gu tegogun esperientzia, gu soinulari gara, da albokagaz beti joten dugu nien, soleko soinuaz, baina menorren joten da nezuk ezaguzunen lan. Bai, hori ondo dau. Kantak egin da menorrien die, baina, bueno... Hori da, guk egiten duguna, orain alboka estandarrekin hori da egin behar da. Soleko trikitisa hartu, eta alboka hori lan hasita, ez dago arazoik. Kontua da, zergatik, hemen inposatu zen bere garaian zibemoleko trikitisa, horrek ez tozku balio askotarako. Eta kepak adibidez niri sarri esan duz, bere grabazioetan berak gutxien erabili daren trikitisa da zibemoleko. Zibemol, guri kantetako ez jaku guztetan asko bez. Da, beste instrumentu batzu joteko, ez da balizio ezeteko. Bueno, trompeta da, aizesko instrumentu bat dauzi huel. Baten batzua. Baina, ez da egite, trompeti da. Pare bat aukin inbier soinuek. Soleku zeu egaz joteko, ezin bestekue, bestela. Orduen, soleko soleko trikitizagaz, askoz errezago, alboki egazioteko, gaita dultzine egazioteko, askoz errezago. Hori da duk erabilten duguna, argi dago. Ondo, igual entzungo guontxe, Txilibrinen kantuek, Guillermin Etxebarriakaz, hartzandagaz jotea ben, Tiliño esango dau, Tiliño deko hemen, Ibon, ez dakit... Kontxo! Gura hundi bat, desarka die! Hemen egon da izilizilik, hemen da gula, entzuten egon da dana, adi egon da. Bai, belarriak lusatuz, porpenaz. Bale, ipinikus horre, Txilibrinen, pasakaie, jotie da porrue. Guillermin Etxebarriagaz jota bain, hartxandagaz, da entzungo da ber. Ederto. Artolateko,
cogentia, de voladería, se cogentia. San Antonio,
txokuen nire okoto, ama kamaran dago sentidoko gaito, ai, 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 sentidoko gaito, torokotoko txokuen nire okoto. Bizari baino gara txistero, lepo bete palua zertu beterero, ai, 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 esko beterero, erremezari baino gara txistero. Despediria data ibili kontu ben, akabatera nua horrengo puntu ben, ai, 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 horrengo puntu ben, despediria data ibili kontu ben. Ba, ederrak, da albokiaz ba hori, dekogu buruen baintzuten dugunien, ba Maurizian abotza, ez? Holako, ba, hartxanan abotza, jo, kuriosu, iruditu jaku? Bai, hartzan dana ere ederra da. Nik maite dituta ahots horrek, gero, garai bat, egon direz beste batzuk, beste estilo bat, nola baita, ahots operistiko, eta hori ez dut horren gustuko izan inoz. Baina entzun dugu, grabazio badauz, eta, bueno, eta landako grabazio, bai, asko biluko da. Baina hori, ez da izan nire gustuko, ez da. Nahiago ditut horrek ahots apurtuak edo, bai, herriko jauak, bai. Bai, huel entzungo gontxe, ba, Maurizia da Leonen porrue, adibidez, ba, azkeneko kantu entzun dugu porrue, da diferentzizia ez entzuteko, lehen esagozuna entonazinuena, da finazinue, da abotza bai. Ba, behitu, gaurko tonuen egon badire, Leonena izango zen la, bueno, tonu erdi gutxiago da benetan, ez? La, eta gero urrengo ez da esi bemol baizik eta erdian, eta gero ja do, re, mi, fa sostenido. Eta txiberena izango zen la, badaki barriro ere tonu erdi gutxiago dala, gero si, eta gero urrengo ez da ez do sostenido, erdian de bai. Orduen, hor dago aldea, eta egirriten da, eta orduen García Matosek grabazioak egin zituen hemen txibirenak, eta gero idatzi banean albokaren eskalei buruz, esaten batzutan badirudi eskala nagusia dala. Eta hori da, txibirenen eskalan hori, do hori altutxu dago, iaia dos sostenido, kasu horretan izango litzake eskalan nagusi bat. Baina Leonen albokan alden antziz, joten deu hori, dorikora, baina bigarren gradua bajusiagoa eta hori eskala txiki moduen ulertzen du. Ez dakit, nik egerri hotena, batez behi egerri hotena, ba, abotzan, ez? Hartxanan entonazinue. Bai, igual horri gerten da gehi jau. Bueno, ez dakit, balaiteke bai, baina, karo, alboki eraz batera kantatzean, horrek bazekiten, baikiten nun neguen nota hori albokana, ez eurien kantetan eskala astandar batean, kantetan eurien alboki eraz. Hori da. Eta azkantzian hori ez da horren gatxa, guk ere alboka estandarizatuak egon arte horrela kantetan. Eran asan oído, azkenien. Horixe, eta orduen guretzako ere, albokaren lehenengo eskali ezan hori, bakotxak erabilte bana, edo Leonena, edo Leonena, baina hori izan espero zen duen eskalia, eta orduen entzuten zen duenean zuzenduta, arraro egiten zen. Ondo, ba, entzungo guiuel, Maurizia da Leon. Erto.
Aupa Maurizia! Ba, oso ondo, Aupa, Ibon. Leon, bai. Aupa Leon, bebai. Bai, aupa Leon. Ba, Eta patxilik, bai. eske, zu jakingo zu gehi jau ez, ba, eurek aukingo abien errestasune, da entzuten da oso argi entzuten da, ez? Bize bebai. Bai, horri, bai, jafinazioa Leonena zan izugarri ona. Bera gandik asko ikasi, bere txera joaten nintzen bakotxean, eta nintzen askotan joan, baina bakotxean asko ikasten da. Nola egin fitak eta tik-tak, osea, berari ikusi eta jazta. Horrek ja balio ban, bueno, beste inoaz, hainbat ordu imon baino lehen dago. 5 minutu baten ikasatzen duen zeharo, ikaragarriak. Eta berak esaten zuen, eta, bueno, zatinatu baldin baiguen, nola ipini argizari pisutxu bat, fitaren puntan eta ez dakiz zer. Trukuek azkenean. Bai, gero batzutan asalto egiten dugu, eta orduen, soño da, kaskarra, eta tira, guanto egin behar duzu. Baina, bueno, gauza asko ikasi nituen, bai, eta... Bai, eta... Digitazioen, bai, gerten jakie, kriston facilidadie, da... Bai, eta gauza baten, diskuetatik ezin atara, eta gauza bat, repertorioko, eta buelta bikoa, hor, prosaldo baten hor, badago duo bat, ez, notek ahotsak egiten dituz, eta hau, nola, alegin duten nintzen kopizitan, baina gauza bat ez ene banon egiten, eta esan dut, hau nola egiten duzu, eta duen, atzambarrak ikusita, tate horrela, bai. Beste urte joten, da gu, alboki etortiak unien burura azkenien, irutzen jaku gatzena da, arnasa, ez? Zeran aguantau arnasa, beste denpora, putzeiken gelditu barik. Hori da truku, dana moduen, da truku hartzie. Baina hori izan da nola baite, albokari zarrek hori mito horretaz baliatu dire nola baite bere buruari garrantzia emode do, baina kalte handia egin deutzu albokari jente asko usatu egin deuri horrela. Eta igual gatxazan ezekizelako irakasten ondo. Eguen metodo tradizional bat hori, xaboia jarri horre baso bat ur baten barruan eta orduen ziritxu bateraz, eta claro, xaboia horre eguen aire hartutien sudurretik, hauen dozuna ere ez zurgatzeko. Nola baita hori da psikologiako baldintzatzea, kondizionamiento operante, Skinner eta. Oso ondo, baiki dizen psikologia aplikatzen, baina ezek dizen azaltzen nola egin behar zan. Gaur egun pertsona batek ikasten dugu berehala, eta igual aste pare baten ja gai da albokan joteko. Eta beren garaian ezinezko ez da, eta igual bizita zuen ezin jo. Eta benetan, hori horretan bai aurreatu gara izugarri. Izugarri, eta orduen ez da bat ere gatxena. Gatxena da jotea, tamarri ekitea. Ondo jotiez, digitazioa, dana batera, da... Erritmoa mantentzea, arnasan nun hartu jakitea, hori bai. Arnasan nun hartu, mordenteak eren lekuan emon, baina arnasana ez da gatxena. Asik eran zaitasun handi bat, baina ikastea ez, gero atzamarrekin bateratzea, hor bai landu dira, baina ez da... Ez, eta usteot ideia horrek ez du mesedeik egin, baina gaur egun, askerrak albokari asko dago zan, eta... Oso, ondo, Ibon, amaitzeko, okurritzea eta azkeneko galderie, adibidez, trikitiza, ez? Zer da trikitiza? Albokiaz be joten da. Orduen, ez da musika tresna. Albokiaz be bai jotie da porrue, trikitizie da be bai. Bueno, bakizu, trikitiza erabili da, bai, eta hor... badago, herri musika sorta bilduman, eta horren trikitizakon alboka, trikitizakon Balbino, Txilibren eta Balbinoren zerean, trikitizakon alboka, bai, orduen, nola bait hemengo jotari, bai, trikitiza izena epinto ziren. Eta hori bai, trikitiza txapelketetan nola bait horren mantendu da, bai, uste dut, gari baten, edo. Bai, joten zana trikitizi esalako, bai.
Egin zen, Bai, berba, baina, bueno, Nire hori- ustez, hori da. soinu txikiz esan. Bai, soinu txiki bai da, baina eta orden Gero trikitixa txikiziak gero sartu zan. Nire ustez soinu txikize, Baina, trikitizi ebe, dultzainiaz, trikitizi egoten zen, bai. bai, gauza eta melodizi. Melodizi. Baina bestean soinue trikitize, soinue da. Nire ustez, Bai, baliteke, baina, bueno, bakizu, berbek ez deuri esan nahi bakarra, eta Claro, hori bai, aldatu bai, egiten da denborak. bai. Hori bakoitza motetzu bere definizio, ez? Beste askontzako trikitixe bai da panderue eta soinu txikizin arteko fusin hori be bai, orduen pixka... Claro. Bai, esan nahi asko dauz, eta, bueno, eta modak dauz, eta gero bat urte askoan erabildan batek, batean ja, modaz pasetan da, eta beste azertinoa da kontuan hartzen dana, eta, bai, orduen hor nahiko aldrebesa da, hori jakitea zertan, baina, bueno, ez da, zein tozu esan, haus esan jatorri, bueno, baina, geroztik igual ez da, orduen, ez du basola. Bai, kuriosu da adibidez, ez? Ba, soinu txikixe ona etorri orduko, ba, egon zein beste instrumentu batzuk. Txistue, Bai. ba, alboki edultzaine gabizena esaten. Horregaz joten zen musika estilo bat, gabizena esaten, Bai. trikitizie. Da, gero, soinu etorri zan nien, ze kantak, ez dakigu edo, bai, ze kantak sortu ziren, edo hartu ziren, ba, beste instrumentu batzutetik da moldatu. Hombre, gauza asko ziren aurreko soinu tresnen repertorioa, batez ere dultzainanak eta, bai, argi dau. Hori argi dau. Baina, bueno, beste altasun batzuk, beste almen batzuk ekarri zituen soinu tresna barrilek, orduen asko aldatu zan dute. Bueno, malenkonia horretan bizi izan direz folkloristak beti, ez? Ni enaz horren zalea, ez? Beti, nahi nota etorkizunera begira, gotie. Bai, Bai. da non hartien batein, eta venga, oitxe kapaz garela joteko. Bai, adibidez, ba, geuke nafar gaita erabiltzen dugu, dultzina metalikoa baino, nahiago dugu bestie. Tritimbre aldetik. Gero, egurrezkoarekin jo aldozu hemengo repertorioa, bardin. Eta bene ustez timbre aldetik hobeto. Ba, bueno, zentzu horretan ez gara tradizionalistak kopila egin behar aurrean egin dana. Egin behar dana, aurrean egin dana ondo ezagutu, baina zure modura egokitu eta zure gusture, eta egin ulergarriagoe larri modernoentzako, eta. Bai, hori da importantiena. Norbera jotie bere guztiak ona, da hobetzi ebe bai, aldan neurrizen. Moda barrizetara, da... Horixe, hori lehonek, telebistan ikusen neutzen zera bat, eta galdetu zien, eta, bueno, eta hortizuneko albokariak, eta zer bidez obiak, eta txarra bai, berdino, zeran mejores. Ba, oso ondo, Ibon, ba, placer bat, zu hemen egotie, da espliketiolako gauzak, ba, guk ez dugule jakin, oin arte, da... Bueno, zerikatzu zu behi, niko piratzegatik. Placer, ba, guretzako... Urreko hemenatik zabalik engo dizurentzako, trekitile izaiuen, así que... Bueno, Ibon, ikusi arte. Bai, ez dakit no, sabe. Aspaldien ez gara ikusi, Aspaldi ez, mekatxizen la mar. Da, jata hemen izorretan gauzen, beste gauza bat ezamionik, metalikak asko Durango egiten zigila. Da Durango inguruan asko joten zala, eta dultzainak hemen Durango egiten zigila. Asko. Bai. Hori gente jakin dizen bai. Bai, interesanti da, bai. Artesan esan bertaku edo. Bertan eikiesako, ondo kitea belako, ez? Durango, eta gero ja beste kaldean, arrasate aldera, eta bai. Durango asko agertzen diez. Durango ninik. Bai. Madalen egiten zien. Bai. Bai. Eta uste hote Altube, Seber Altube, bai. Gero Gernika aldera joan zana, eta handik joan zala. Eta horrek beratan naia, uste hote, dultzainari parea zirela. Bai. Hori, euskaltzain handia, eta bai, arrerismo, liburu sakonaren idazlea. Kuriosoa da. Bai, gauza kurioso asko da. Bai. Bueno, ba, basaio amaitzeko, ipiniko gu, ba, Ibon Koteron da Kepa Junkeran kanta pare bat,
Hori da, ez berai agurtzeko ereik politxine uste dala, eta, bueno, plazaren baten elkartuko gara, talan espa, bueno, laixia erratiko batiek, bintzen zabalikoko zuzibon. Vale, ederto. Ia laster Bueno, ramatzan edo ikusten garen. Ikusiko gara. Bai. Bueno, besarkada bat. Soinuen argia jaietako poza, guazen bat zauriz dator goiza, oiarren karkaraz galdu daigun lotxa, daigun elkargoza. Vieja mehatzari auzo, odoltak edarrez mende badaigaro, guazen bat bihotz eta gogo, eskuak jostari eta begiak uso, edan daigun gozo. Guazen ban eskai eta mutil, soinu eta pandero soinak doazalin, ze alboka dabil. Kalean gora eta bera, iguran auzula egia ete da. Guazen ba grinaren garra, egundu artean elkarren agara, ta guazen sutara. Eta entzun dugu, hemen odolaren boza Ibon Koteron eta Kepa Junkeran eskutik. Eta hemen kolobiako beste musikatipoa bebai. Eta astiro, ja aldu gara, saioen amaierara. Bai, enjogu berban daikue, datu pillo emon doguz, da ontxe eskerrak emon bioguz bebai. Ba, tiliño, eskerrek asko da etortearren, da zudak izun guztize, ba, entzuleri bebai, ba, transmitidu dutie, ba, gauza ondize delako. Bai, nik gauza, esan bihot. Zarretien esan da, tiliño, ibili zen. Baina jai batzordi egon zan atzien, potentie eta
prest, eta idei lehenengo izan jai batzordina. Orduen Ni ere. bilinaz, baina Bai, jai azkenik- batzordina. Dori azkenik kontu naukin bide. beti da talde bat, ez? Ba, non hor dau, ba, aurretik edo arpeiz emoten dauena, baina bierra, ba, beti da taldien kontue. Hemen moduen. Bai, azken finean hori, esan duzunez, haitxe San Miguel jai batzordi horregon zan, bultze egiten, baina ez da hori bakarrik, ez, garaiaretan inzen duen, ekarri zen duen honek jaialdizek izortara, baina gero, ordutik ona, guri horre ondan transazio horretan bebai, guk zuri eskaino zuzune, bebai, ez da, guk zuan ikasko ikiziogu, asko eskaino zuzu, gero ganea Trikitilia elkarteko aldizkarizek, eta zenbat informazio karri zuzun, eta mundu honetara be, zuk asko gertuetu gaituzu, eta hori da, eskertu biherreku bebai, ez bakarrik hemen oinarte pasauena. Laguntzeko prest. Hori da. Hori da biogune. Eta, ba, bueno, agurtzen jumiko gara entzule, eskerrik asko beste ben gurera batziarren, trikitilari gure saioe, trikitizari eskenikue, gorko honetan ez bakarrik soinu txikiz eta panderu ez, alboki ekarri gu, dultzein gani behor berbeta pixkatein dugu, Ibon Kotenon begure batu jako. Bizkaiko trikitixa, haukin jogu, da, ba, azkenien, ba, ez da erresa, ez? Ointxe entzuten dana giputxe. Da, aspaldikue, ba, entzun dugu moduen, ba, Bizkaixen asko iten zan, da, kantu sarrak die, guri guztetan jaku pilue, baina ointxe modernu eta hori, ba, oso hurrin dago horren modernotasunien dago aparte, baina guri guztetan jakune entzun din bida. Bai, baina esaten da moduen, zarraztu barik barrizeriatik zabaldu bizakoz. Exacto. Hemen danok hasi gaitxezan. Eta beste barik, barri dugu esango du, baina eskerrik asko entzule horregotiarren. Hemen datorren hilerako beste saio bat perparuko gu, hemen etorriko gara eduki gehiagaz. Eta beste barik, gozatu trikitizia, bizi trikitizia eta plazetan zier elkartuko gara. Da, so joinue!